Gernika Lumoko berbalagunek antolatutako maiatzako ezetz jakin lehiaketak baditu irabazleak. 75 parte hartzaile eduki dugu, betiko batazbesteko horretan mantendu gara. Eta kasu honetan, Allende Salazarreko aurrezkuntzako irakasleek lortu dabe sari nagusize. San Juan Ibarrako Basati tabernan, bi lagunentzako asteburuko afarize. Eta bestalde batetik, Begoña Zendagortak lortu deu parte hartzaileen sarize, sosketa indogu 75 erantzunen artien, eta berari berak lortu deu 20 euroko bono hori Gernikeko dozein establezimendutan erabiltzeko. Ibai Urrutiak berbalaguneko arduradunak azaldu duen moduan aurtengo ikasturtea badoa bere amaierara heltzen, baina ekaineko lehiaketa martxan daia da. Ekaineko ez jakin lehiaketa be martxan jarri dugule. Ekainaren 24 arteko epi egongo da betetako, zuen erantzunek jasotzeko. Eta kasu honetan aldatzearen apurbet sarize, erabaki dugu Maiona dendak emongo dozku bertoko produktuekin osatutako kajatxu bet, ondo erantzuten daben guztien artien banatzeko. Eta 20 euroko bono hori be mantenduko dugu.